Y epa laguno kongi etorri Lasto Txapelen kanalera, espeduto lentzero edo agian batzuentzat bizar zuri ondo portatu izan dela. Zuekin eta hemen gaude 12 hilabete, 12 sobretxo irekitzera. Beraz, hasiko gara betik gora kasu honetan. Ea nolako sortea daukagun. Hasiko gara normalekin. Bigatik, esbirro etxai bati bere esbirro aliatu min egitea behartzen die. Hemen batgatik, bi bat sigiloa duena, erasotzen duzun bitartan ez dut ikusten. Bigatik, bi bat, eta inbokatzen duzunean esbirro lagunkoi bati ematen dio eskutu divinoa edo berezia. Hemen batgatik 3 puntu min egiten du eta sobrekarga sortzen du. Tergo turnoan mana kristal bat gutxiago daukazu. Eta hemen bale, bigatik esbirro guztiei puntu bat bizitze baten die. Oazen hona. Vale, hemen adibidez. Batgatik 2 puntu eraso eta komboa erailtzen baduzu 4 puntu. 6gatik 4 bat eta 2 aldiz erasa dezake mustrotxo hau. A ber, 3gatik 3 bat, puntu bat eraso gehiago dauka eta 2 aldiz eraso dezake zauritua dagoen bitartean. Vale, batgatik, esbirro etxai bat zuntizan duzu eta etxaiak 2 karta lapurtzen ditu. Eta hemen, arma bat, 3gatik. Eta sekreto amistoso bat argitara agertzen den bakoitzean, durabilitatea hori, 3gatik, 3 bat, eta segreta amistoso bat argitaratzen den bakoitzean irau turno bat gehiago irauten du. Vale, guazen hona. A ber, hemen sorte gehiago daukagu. Zigor hemen dik. Bigatik, 2 bat, eta inbokatzen duzunean elemental aleatorio bat zure eskura doa. Batgatik, 3 bat, eta mina jasatzen duen momentu oro 2 puntu armadura lortzen dituzu. Karta lehen ikusten duen karta berdina. Hemen 6gatik 5 bat, provokatzen du. Eta inbokatzen duzunean 6 puntu min egiten dio monstruari. Bigatik, 2 bat, inbokatzen duzunean esbirro bati gehi bat, eta azken atxaba dauka aktibatzen du. Hemen. Hirugatik, bat, magnetismo eta provokar. Beste robot batekin fusionatu daiteke. Hemen. Bederatzigatik, 9 zazpi bat, eta eskuro divino duena.
Hirugatik bi bat eta inbukatzen duzunean esbirronen kopia bat ateratzen da. Lehen ikusi dugun karta berdin hirugarren aldiz. Eta bigatik bi hiru bat eta antarrol bat kontrolatzen baduzu, etxizo bat eskuratzen duzu. Oazen horrengoarekin. Vale, hemen bat gatik eta hiltzen denean R bat T0 bat inbogatzen duzu. Hemen, a ver. Bat gatik, bat eta robot lagun bati, gehi bat. Hemen, bat gatik, puntu bat esbirro bati eta ondoan dagoen ere bai. Bale, hirugatik, bi bat, magnetismoa. Eta hiltzen denean esbirro etxai aleatorio bat zuntzitzen du. Laugatik, bisei bat, provokatzen du. Eta 10 mana badituzu 10 puntu eraso lortzen ditu. Oazen horrengoarekin. Hau adibidez. Bigatik, bi bat, eta zure armari puntu bat eraso. Bat gatik, magnetismoa fusionatzeko, enbesti etxaiaren monstru bati erasotu alizateko zelaira jaisten duzunean karta. Bat gatik, 0 bi bat, etxaiari, eroiari, bi puntu min. Laugatik, 3 bi bat, magnetismoa eta zuntzitzen duenean 3 mikrobots bat lortzen duzu. Eta hemen bosgatik, 4 6 bat, azken atxa duten esbirroak 3 puntu gutxiago balio dute, baina turno bukaera nile egiten dira. Erdiekin da, guazen beste erdiarekin. Hemen. Bigatik, 0 bi bat eta hiltzen denean 3 eskarabajo bat lortzen dituzu. Zortzigatik, esbirro bat zunditzen du. Eta kontrolatzen duzun esbirro bakoitzeko kristal bat gutxiago balio du. Laugatik, 0 lau bat eta hiltzen denean 2 karta lapurtzen dituzu. Bigatik esbirro bat aukeratu eta bere kopia bat zure eskura. Hemen laugatik, lau bat, 10 puntu bizitza rekuperatu badituzu. Gehi lau eta provokazioarekin gainera. Guazen hemen. Vale, hemen. Bigatik arma bat lortzen duzu. Lau gatik, 3 bost bat, sigiloa, eta arrasar eta hori lortzen da armadura. Laugatik, 3 bi bat eta hiltzen denean kolmigreska 3 bi bat lortzen duzu. Zortzigatik esbirro bat zunditzen du eta kontrolatzen dituzun esbirro bakoitzagatik kristal bat gutxiago balio du. Bale, laugatik, lau bat. Eta hori, 10 puntu bizitza rekuperatu baldin badituzu, gehiago eta provokar. Guazen hurrengoarekin.
Hemen. Arma bat, gati, bat iru. Eta zuntzitzen denean esbirroak enbestir daukate. 6 gatik, iru bat. Elemental bat aurreko txandan ali baduzu. 3 puntu min egiten dio esbirroak oitzari. 4 gatik, mina jasan ez duen esbirro bat zuntzen duzu. ¡Legendaria! Legendaria bat. 8 gatik, 7 boss bat. Eta hasierako mazoan ez zeuden esbirroak inbokatzen ditu. ¡Poco común dorada! Eta 4 gatik, 3 bat. Eta hiltzen denean mazotik 2 murlo lapurtzen dituzu. Hemen. Hemen. 3 gatik, 2 bat, provokazioa. Eta gutxien balidun karta eskutik joaten da. ¡Común dorada! Urrengo elementala 2 kristal gutxiago balio dute. Min ez jasan ez duen etxai bat zuntzen du. 3 gatik 3 boss bat. Eta inbokatzean zure heroeai 5 puntu min egiten dio. ¡Poco común! 3 gatik, bat lau bat, provokazioa. Eta etxaiak 2 esbirro edo gehiago baditu 2 lau bilakatzen da. Bazen esken aurrekoarekin. Bale, 8 gatik, esbirroa zuntitzen du. Eta kontrolatzen dituzun esbirro bakoitzeko, merkagoa ateratzeko. 4 gatik, 3 bat, eta hiltzen dean kolmi greska 3 bat inbokatzen duzu. 4 gatik, 3 boss bat. Eta turno hasieran esbirronen bizitza 2 puntu berreskuratzen ditu. 5 gatik, bat, eta inbokatzen duzu figura bat bost dena. ¡Poco común! Eta 1 gatik, 0 sigila dauka turno batean, eta eroiarekin erasotzen baduzu eta hiltzen badu esbirro bat, karta bat lapurtzen duzu. Eta goazen azkenarekin. Hemen. 4 gatik, 3 bat, hiltzen denean, kolmigresa 3 bat inbokatzen duzu. Hemen 5 gatik, 3 lau bat, investir eta arrasar. 2 gatik, 2 bat, eta eroiak erasotzen duen bakoitzean pirata bat inbokatzen duzu. 3 gatik, 2 bat, eta eskura 2 platano lortzen dituzu. Eta azkenengo karta. 2 gatik, 2 bat, eta urrengo txandan aliko duzuna, urrengoan eroi boterea erabiltzen duzunean, doainik izango da. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta urrengoan gehiago,